Merci. Ça va aller vite. Ça va durer 20 minutes. Atxalde hontako azken multxoko partida hemen. Malen Mena Bizkaiko selekzioaren alde arituko da. Eta Lilia Ernaga Hospital iparaldeko eta Lilia selkatzen alda. Erdi finalentzat irabazten badu partida hau selkatuko da. Beraz, ara, indarrak. Ara, irutik iru eta falterdi seia. Eta, seinale bat behar ba, orain arte, Bizkaitarrek zuten beti lehen sakea. Eta Lilia abiatzen da sakatzerat. Ezkerreko paretari buruz. Eskuinaz ez, motzegi. Lehen tantoa Liliaren zatsakez. Gelditu da pilota hori. Gibelerat egina zuen Malen Menak. Eta Lilia Ernaga Hospitalen zat lehen tantoa sakez. Goxo da beti, hola hastea partida bat. Beretzat eta guretzat ere, nola ez. Are, hogaitarazten dugu, irutik seierat, irua falta maga dela eta seia pasamaga. Ara, ezkerrera buruz biziki ontsa sakatu du hori Liliak. Eta gelditzen da pilota hori. Migeren aldikotz. Migeren tantoa sakez. Beharko du gehiago shot avantzatu. Liliak lure sakatzen du. Eta pilota hori haintzineko partidetan ez bezala gelditzen da. Ez da gibel joiten, beraz. Behara, bi tanto lehen biak sakez Liliaren zat. Einbat hobe guretzat. Eia. Hiru egen sakea Liliaren zat. Ara, bulta edeja hartzen du ezkerreko paretari buruz. Ekarriko du hori ez dut ezin. Ez da heltzen. Hiru egena sakez Liliaren zat. Hiru eta huts. Pagaldeko jokolarien zat. Ez dakiten entzat, emakumeen mailan edo emazten mailan egoalden badera txapelketa profesionala. Are, Liliak erditan txake hori, ez da Bergmaneran segidezala hori lure sakatzen eta pumpe hori gelditzen da zinez pilota. Bitxiki, ara edo aujeratu beharko du gehiago. Malen Menak, baina mementuan Liliak askiko du sakatzea eta aintzinatzea ere ustez. Goaitatu pilota hor berean. Ara. Hor da, Lilia, partidan da, seko. Bos gerena sakez. Bost eta huts Lilia Ernaga Hospitalen zat, iparaldeko jokolaria eta badu parada sailkatzeko Liliak, beraz irabazten badu, ospatuko dugu zinez hori. Espero dugu, ezker paretan bakarra izanen baita, multso faseetatik ateratzen eta ez da errese. Ikusi dugu motikoetan ere, buruz buru gainera ezker paretan ez dela erresa. Haupa Lilia,
Ezker paretan sartuko da pilotariaz. Bai. 6 eta huts. Pausa galde egiten du Bizkaiko trebazaleak. Ez dago oso, jokolariaren ere. 6 eta huts, 6 sake, baina Jean-Michel entzat lana. Egin bat erresa izanen da aldiuntan. Askida ertea sigi ulola. Eta sustut badaki Liliak berak, sekula erresei bezala uste ukan behar Bizkaiko jokolariak itzultzen albaitu partida, mementoan ez dut sobera ikusten nola, baina zergatik ez. Zergatik ez. Hare, antzatu da gehiago, Hola, aholkua eman dio Inigo bere trebazaileak. Liliak ederki sakatzen du. Ezkerreko paretan sartuko da. Hala, hola segitzen badu. Zazpita hutsa. Hor berean sakatzea aski da. Ez da errez, zinez. Liliak menperatzen du. Sake hori. Haupa, abiatzen da Lilia berriz. Hare, entzina soat eman da, 6 eta 7. 5 eta 6 magain artean, Bizkaiko jokolaria. 8 eta huts. Hara, ez da errez. Sake ez delarik altsatzen al. Ez da irabaztia baizik guguan. Iparaldeko aldetik. Liliaren azken aintzinekoa lehen jokaldi hontara eia, bai, ederki kona aintzinean ezkerrean txartuko zaio bederatzi eta uste dut gauzak ejanak diren lehen jokaldi hontara ber gauza ez da errez, Inigo lehendakariak baduke lan pixkat Lilia Ernaga ospitalen lehen sakea lehen jokaldi honetan bederatzi eta huts eia berdin ezkerparetan sartuko da pilota hori eta 10. Amak eta huts lehen jokaldi hau pausa eginen dute bi jokaldien artean eta ondoko jokaldi horretan lehen sakea Bizkaitagaren zat izanen da. Normal da ez untsa izaitia burian maleruski olako lehen jokaldia bizitu ondoan. Liliak amak sake sartu baititu. Baina, are, indar berritze bat ez da errez. Ikusi, sakearekin zer emanen duen Malen Mena Bizkaiko selekzioaren alde sakeana eta eia Lilia Ernaga ospitalek nola jardukitzen duen beharko du ene ustez abantzatu pixkat, hola, eta goaitatu zer pasten den. Irutik. Sake falta. Biziki fite joiten alda. Bat eta utzi pagaldearen zat. Eta ea ba.
Hala, sake edera Liliak. Ezker paretan sartzen da. Bita huts. Ara, ez da partidarik izanen, ez da duda handiik. Liliak hola sakatzen badu, 10-0 izanen da. Emaitza bortitza izanen da, Bizkaita garen zat bainan. Ez dugu sobera ikusten, nola itzularazten alden. Hala, luze Liliak, sake hori. Ezkerreko aldetik ezin ekarri. Iruta hutsa. Merde. Biga. Iru eta huts, bigarren sakea Liliaren zat. Sake faltaleena malen menaren alde, eta ez da gozo, ez da sola ikustea jokolari bat, traumatizatua izaiten alda, agian ez, baina, ara, domaia, are Lilia, ez da fini, ederki biltzen du malenek, Liliak ezker luze, ezkeraz plantatzen da malen, edekartzen du ederki, Liliak berriz, ezkerretik ezker, malenek ezkeraz, are Lilia, bi pareta magaz pira. Bat eta hiru. Are lehenkintze edera, bai, txalotzen alditugu neskak. Ederki, malen hor, lortu du sakea altsatzen. Lotsai zaiten alginen pixkat, baina ez. Altsatu du sake hori eta zamaitaldiz isilik egon behar da. Berdin partidan arrasartzen da eta are, bultartzen du ikusi. Eta falta da sake hori. Laburri gizena. Lau eta bat. Irutik irurat, hogeitarazten dugu. Falta maga irua da. Eta pasamaga 6. Lilia Ernaga ospitala abiatzen da 4 eta bat iparaldeko jokolarien zat. 10 eta huts joan delarik. Lehen jokalia eta sake edera edu zinez Liliak. Luze, lore, ekartzen malenak. Lilia. Ezker, ederki erdi luze. Ezkeraz ekartzen malenak. Lilia behiz, lore. Urjuna. Ezkeraz ezin ekarri. Bost. Eta bat, iparaldeko jokolariaren zat. Serioski ari da, Lilia zinez. Ezker paretako joko ontsa erabiliz. Hor ere 3 pilota jo ditu, bat erdi luze, beste biak lore buruz gainetik, eta 5. tantoa. Lilia. Erditan sake hori. Ekarriko du, ederki. Lilia berriz. Ara, ezker serioski, ezker paretan sartzen da pilota hori. Ekarriko du malen menak. Lilia Ernaga eskuin, ederki. Biltzen du pilota hori, ez. Ez da heltzen, 6 eta bat serioski. Bai tanto zinez edera. Sei eta bat. Sakatzera eta bilatzen. Lilia Ernaga hospital. Ederki esker. Ez da ira izanen altsatzea horren ere. Ebe ez du ekartzen maleruski. 7 eta bat. Txura gozien arabera. Uste dut ez zuen besten emaitzen goitatzea beharrik. Uste dut erdi finalen zat sailkatuko dira Lilia. Eta nola ez iparaldean kasik etxen, arrosa aldetik heldu behitzauko, irabazte ez dela guti eta ezkerparetan txartuko da bere sake hori ez. Baina urgunek izen 8 eta bat.
Heimat errez, mementoan Lilia Ernaga Hospitalen zat partida hori. Hobe guretzat, pixka bat maleruz eta triste gira pixkate Bizkaiko jokolari horren zatzen, eta 3 ordut erdibide eginta olako emaitzekin iristea etxera ez da goxo. Ara, ezin du ekarri, eta azken sakea izanen da partida untako Liliaren zat, horretara tamabo sake sartu ditu 2 hamarreko mantxetan hemen, mementoana. Azken sakea Lilia Ernaga Hospitalen zat, partida honen emaintza. Hainbat bortitza izanen da, 10 huts, mementoan 9 bat. Haupa Lilia. Ederki hori ere, eskerreko pareta, ekarriko du eskerraz. Are Lilia. Ederki, erdi luze hor. Erugarren mahain gibelian, kasu falta eta amak bat bukatzen da partida Lilia Ernaga Hospital erdi finalen zat selkatuko da, nire ustez. Duda handerik gabe eta ara azken partida ginuen hemen. Ea urbilduko zaukun Lilia, ez dut uste Bizkaitarra etorriko zaukun. Era galdeginen diot, iardetxi nahi duen gure galderer Liliari. Ginen da Lilia, irri eder batekin. Ez du baitez badago goik, erantzuteko baina. Are gozatuko dugu eguneko garaipen hori, garaipen bakarra emazte baten eskutik heldu baitzauku. Lilia Ernaga Hospital Goresmenak lehenik. Esker. Badakizu egun lehen garaipena suria dela. Zure garaipena, emazte bat, zer egiten du? Jo, kontent. Bai, partida seriosa egin duzu. Arazoak izan ditu sakearen altxatzen, beraz partida egin bat fite joan da. Uste dut aintzineko partidetan ez dela hain errez izan, nola pastu dira? Lehen 2 partidak zailak, biziki zailak. Ene kontradizinak biziki trebe ziren. Joanen hasteko bat orosan ongi pasa da. Ene parekoa trebe zen, baina beti tiratzen zuen aintzinan, beraz nik luzatzen nuen eta zuen eramaiten. Ikusten jokoaren estrategia bauzula. Sakea ekartzen zuelarik deia antzatia zinen eta erdi luze eta buruz gainetik jokatu duzu. Bai, ongi ezagutzen duzu joko hori. Bai, entzaten ez. Begiratzen nunden, gero jotzeko ez den likoan. Ara, orduan orain uste dut final erdietarako sailkatua zirela. Beste partida bat? Bai, kusiko. Ara, agian Bilbon berriz elgerrizketa bat inen dugu. Anartean Goresmenak egungo Lilia eta Chanson final erdiaren zat. Esker. Esker anitz Lilia. Alassane, bukatzen da, c'est fini pour aujourd'hui, pour ici, du moins. Nous, on va aller jusqu'à Bussunaritz. Je tiens quand même à te remercier énormément parce que tu nous permets de diffuser la pelote pour y parler et ça c'est extrêmement intéressant pour nous. Donc, Mileshker Anitz Alassane et à très vite.